proiektu tekniko alternatiboa plazaratu du Saratzo Bizirik plataformak, saihesbidea egiteko beste modu bat proposatuaz. Bueno, ba, aurkeztu egun proiektu hau da, Amurrioko udaletzeari aurkeztu dioguna, beraien apoari egindako alegazio batzuen barnean, eta azkenean da, hegoaldeko enlaze hori ba, asko minimizatuko duen proiektu bat. Uste dugu horrek ere abiaduraren kontrolean ere eragina daukala, eta hori, eta baita ere, bueno, impactu bizuala, desnibelen impactua baita ere hori murrizten duela. Txiten badugu adibidez proiektu osoan, ba, 54 hektariatik okupatzen duela proiektu osoa, ba, honek jeitsiko zuen 50.000 baino gehiago, metro kuadratu baino gehiagotan. Diputazioa aurkeztutako beraien proiektuan, adibidez, azken aldaketetan bakarrik 6.000 murriztu egiten zuten, 6.000 metrotan murrizten zuten zera okupazioa, eta horrela 50.000 metro karratutan murrizten da okupazioa. Horrenbeste denbora daramagu eskatzen dena aldatzea eta beti topatzen gara eseskoarekin aurrean, eta bueno, ba, azkenean pentsatu dugu ba, joan behar garela kalte handien edo bai, azkenean herriari kalte gehien egiten diona.